musikatua uztailaren 12tik 30 iraganen da urten. Korobel mendilerroan hasi eta 3 erregen maira arte, mendiz mendi eta kantaz kanta arituko dira musikari eta mendizaleak. Egingo dituzten geldialdietan hainbat kontzertu eskiniko dituzte, tartean Baigorrin eta Iratiko Oianean. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan Urmuga ekitaldia azarituko zaigu Nerea Olaso lankidea, eta horretaz gain Hendaiako igerilekoaren behin betiko etxiera ere aipagai izango dugu. Ongi etorri parraldearen onenera! Kloro isuriekin emandako ezbeharra gertatu da Hendaiako igerileku publikoan. Erabiltzaileen segurtasuna ziurtatzeko gai ez denez, Hendaiako herriko etxeak igerilekoa behin betirako estea erabaki du. Gogoratu behar da, Hendaiako igerilekoa badira 40 urte eraikia izan zela, eta herriko etxeak azaldu duenez, gaur egun ezin du normaltasunez zerbitzua eskaini. Hendaiako hautetxiek 2021an igerileku berri bat eraikitzea bozkatu zuten. Heldu den urteko urtarrilean, obrak hasiko lituzkete 2025an ateak ireki ahal izateko. Bitartean igerilekoaren erabiltzaileentzat aterabideak pilatzen segitzen du herriko etxeak, hala nola, Irun eta Hondarribiako herriko etxeekin harremanetan jarri daia da. Bigarren Mundu Gerlan 100 pilotu aliatuk ihes egiten lagundu zuen Komet sare ezagunaren historiak badu jada komikia. Berriki aurkeztu dute Angelun, bertan izan baitzen sarearen aterpen nagusietako bat, eta herriko etxeak istorioari belaunaldi gazteei nola transmititzea zarranguratuta komikiaren bidea hartu du. Egun sarean aritu zen pertsona bakar bat dago bizirik, eta bera da gainera komikian protagonista nagusia. Garaiuntan zituen 14 urte, eta hor berari eman behar genion intentziona handia. Flashback modura azaltzen ditu oroitzapenak. Aurkezpenean, unkitua eta umil agertu da. Soilik 6 lagundu nituen dio. 14 urte baino ez nituen. Oso gutxi hitz egin ahal izan dut gaiaz. Inork ez zuen deus aipatzen. Egun batean nire aitaren kusiak ikusi ninduen pasatzen bigizonekin, eta nire aitari errantzion. Ez dakit zertan dabilen, bigarren aldia da ikusi dudala bigizonekin pasatzen. Aitak ez jakinarena egin zuen. Eta beste behin, berdin joan zitzaion lehengusua. Aitak erantzun, zu zure alabaz arduratu zaitez, ni nireaz arduratuko naiz eta. Markok eta Iñaki Olgadok egin dituzte jadalen eta Bigarren Mundu Gerlei buruzko komikiak, erresistentziari buruzkoak, baina Komet sarearen historioa Euskal Herrian gertatu zen hein handi batean eta ondorioz ardura handiagoa izan dutela aipatu dute. Lan oso polita zen, bai. Genuen beste presione bat ere, hemen bizigira, eta behar dugu hemengo historiak kontatu. Eta hau da beste presion bat. Ezin genuen faltsutan egon, edo bagizu hori zerbait egiten bali dugu, eta hemen goa bagira, izan behar gira egian. Frantsesez idatzia, baina Markok pasarte asko euskaraz idaztea erabaki du. Frantsesez da, menen absolutoki nahi nuen nik euskara eman, zenta segurazki mugariak haien artean euskaraz izaten zen bai, orduan izan behar zen euskaraz. Aurkezpenean denen ahotan ez ote duen komikiak segide izanen hegoaldean edo nazioartean. Leku askon egon ginen argazkiak ateratzen, han marrasten, eta egon ginen Aiako Harrian eta horretako beste leku batean, Oiartzun ere. Izan ere, badira Hernanin, Oarsoaldean edo Baztanen Komet sareko elkarteak. Iparraldeko lehen parke fotovoltaikoa erekiko du Bidenerrek Senperen. Biltagarbi sindikatuarekin elkarlanean duela 20 urte etxia den Zuloaga hondakindegiko 3 hektarea lur erabiliko dituzte proiektua gauzatzeko. 2 megawatt pikoko instalazio bat eginen dugu. Beraz, horrek errepresentatzen du guti gora bera 500 etxe bizitzaren kontsumoa.
urte batez. Gure helburua hondakinak tratatzea eta balorizatua gure lana da hori. Baina baditugu lujak. Hemen ez da deus besterik egiten al. Gure politikoak errandute luja hori sakrifikatua da, zerbait egiten al dugu eta zertako ez energia egiteko. Parkea eraikitzeko baimen eskaera apirilean aurkeztu du INR-ek. Estatuko zerbitzuen oniritziaren zain 2024an hasiko lituzkete parkea eraikitzeko obrak. Egitasmo honekin 4 aldiz biderkatuko du orain arte ekoiztutako potentzia. Ekoiztuko duen energia guztia sarera joanen da, baina hori gira ikusten energiarekin, iparraldeko hornitzailea. Atzemaiteko kontratu bat, nun guk energia guzti hori salduko ginuken energiari direktuki. Helburua argi du INR-ek. Energiaren zirkuitu labur baten sortzea hor iparraldean, INR garatzea, ekoizpen proiektuak garatzea iparraldean, eta ondotik lan egitea energiarekin aier salduz energia, eta gero energiak salduko luke hemengo kontsumitzaileak. 2030ari begira biderkatu nahi du energiaren ekoizpena. Horretarako etorkizunari begira energia kantitate handiagoak ekoiztuko dituzten egitasmoak lantzen ari da INR. Orain arte usu bagineten proiektu askitipiak, adirez 9 kilowatt pikokoak edo 36 kilowatt pikokoak, eta hor gehiago ari gira absat bultzatzen beti horiek ere, baina 100 kilowatt pikokoak edo pixka bat gehiago. Energia berriztagarrien eredua garatzeko iparraldean gaindi etxiak dauden beste hondakindegi batzuetan ere parkeak eraikitzeko baimenak galdegingo ditu INR-ek. Hemen lehena izanen da, baina badira beste proiektuak, badugu beste zabortegi etxiak Euskadin, eta badugu 4 edo 5 proiektu iteko INR-ekin. Jakin behar da gaur egun Ipar Euskal Herrian kontsumitua den elektrizitatearen 94% ez dela bertan ekoizte. Urmuga uztailaren 12tik 30 ospatuko da. Mendebaldetik ekialdera Euskal Herria zeharkatuko duen ekimena mendiz mendi, haranez haran eta herriz herri, musika eta poesia lagun. Tartean izaren da Baigorriko etxauzian eginen duten kontzertu berezia uztailaren 23an. Eltzegor talde mitikoaren eskutik, sasitik sasira obra estreinatuko dute etxauziako emanaldirako. Bertan, hegoaldera doan eta gaztelera ez duen iparraldeko euskal militante gazte baten bizipenak kontatuko dira. Fernando Unsainek musika kantatua izan zedin sortu zuen eta hitzak Jose Mari Ostolaza Xalbardinek eginak dira. Jatorrizko obra, Jose Antonio San Miguelek moldatu du eta aurkezpen berri honetan Donostiako Orfeoia eta Etinkarnatus orkestra izanen dira. Josean San Miguel, berak eta konposatzen du, baina ere againamendiak eta egiten ditu. Entzun du musika, entzun du garaiaktako zerak, eta bera anitz eta anitz entzunta, anitz gogo eta egin, eta gero anitz mintzatu Fernandoekin eta orduko egileekin, eta berek nola kusten zuten, eta berak jaanik sentsazioak eta kanta idatzitu, bai Orfeoian dako, eta bai musikarien dako, integratuz barnean sokak, ero trompak, trompeta, inbalak eta denak, eta gaiteroak, eta badu usai puskat eta zeriteko. Eta bez espero dugu gau konzertu hori gauza ikalagarria izaitia Baigorin uztailan eta 3an. Paper nagusiak Olaia Intziarte, Estitxu eta Jokin Pinatxo eta Rafa Ruedak beteko dituzte. 3. aldia da Baigorrin urmuga antolatzen dela, baina urtengoa berezia izanen da, eta sarrerakia da salgai daude. Baina bada beste hitzordurik ere mendi ibilaldi musikatu honetan. 7 kontzertu handi eta beste hainbat kipi, kantariak ere mota guztietakoak, zinema ikuskizunak eta bat. Eta Baigorrikoaz gain, Salvatore Baselizan, Iratiko Oianean eta Oriko Gailurrean ere ikuskizun ederrak izanen dira. Ikusentzuleok Urmugaren kari 2020an eskainitako kontzertu honekin amaituko dugu gaurko saioa. Plazer baduzue, bihar arte! Maite genituen gauzen gati erori ginen preso, baina gure maitasuna orain
preso